Kaixo, funtzio trigonometrikoen deribatuekin jarraitzen dugu eta hemen ditugu arkosinua, arkokosinua eta arkotangentea. Hemen daukazue deribatua zelan egiten den, bale? Xen arkosinuaren deribatua izango litzateke bat zati erro bat ken x berbi. Bai? Arkokosinuarena minus bat zati erro bat ken x berbi eta arkotangentearena bat zati bat gehi x berbi. Orduan, zer gertatzen da hemen x izan beharrean, x baino konplejoagoa dan beste funtzio bat sartuta badekogu. Hemen x agertzen den lekuan, x jarri beharrean, hemen barruan daukagun funtzioa agertu beharko litzatekela. Eta gero gainera, bukaeran, bukatu beharko genduan, katearen erregela egiten. Hau da, bider barrukoaren deribatua, bider hemen dagoen funtzioaren deribatua. Ikusiko ditugu adibide batzuk urrengo diapositiban. Bagoaz lehenengo funtzio honekin, arkosinu 2x. Arkosinuaren funtzioa zelan deribatzen da? Bere deribatua, arkosinu xen deribatua izango litzateke bat zati erro bat ken x berbi. Kontua da hemen x izan beharrean 2x daukagula. Orduan, formulan sartu beharrean x sartuko dugu 2x. X agertzen dan lekuan, x agertu beharrean agertuko da 2x, hemen, hemen bertan. Eta orain, egin behar dugu bider barrukoaren deribatua. Hemen dagoena x baino konplejoagoa dan funtzio bat danez, bukatu behar dugu katearen erregelarekin. Orduan, bider barrukoaren deribatua. 2xen deribatua izango litzateke 2, beraz, geratzen zaigu, 2 zati erro bat ken, eta hemen nahi badozue jarri dezakezue lau x berbi. Jarraitzen dugu. Arkokoseno e berrekisen deribatua. Arkokoseno xen deribatua izango litzateke minus bat zati erro bat ken x berbi. X dagoen lekuan e berrekiz daukagunez, formulan x dagoen lekuan e berrekiz hartuko dugu. Eta orduan izango dugu minus bat zati erro bat ken e berrekiz berbi. Baina orain egin behar dugu bider barrukoaren deribatua, hemen barruan dagoena x baino konplejoagoa dan funtzio bat alako, e berrekiz. Orduan egin behar dugu bider e berrekizen deribatua, izango litzatekela e berrekiz. Beraz, geratzen zaigu, minus e berrekiz zati erro bat ken e berrekiz berbi edo bestela e ber 2x, nahi badozue. Jarraitzen dugu. Azkenengoa, arkotangente x zati iru. X berbi zati iru, kontuz, hau hemengoa da, berbi hori. Orduan, arkotangente xen deribatua izango balitz, deribatua izango litzateke bat zati bat gehi x berbi. Baina x egon beharrean, x berbi zati iru dugu, orduan formulan ere sartu beharko dugu x berbi zati iru, hemen, horrela. Eta orain, katearen erregela aplikatu behar dugu, egin behar dugu bider barrukoaren deribatua. Honen deribatua da 2x zati iru. Orduan, zelan geratzen zaigu hau? Begira. Hemen goian, parkatu, momentu bat, zenbakitzailean 2x eta izendatzailean iru bider bat gehi x berlau zati bederatzi. Orduan, jarraituko dugu, egingo dugu biderketa 2x zati iru gehi iru x berlau zati bederatzi edo iru berbi. Iru hau eta hau badoa, simplifikatzen dira, eta orain begira, ez dugu horrela utziko hiru maila ikusten ditugulako. Orduan, bi maila bakarrik ikusteko egin behar duguna da izendatzailean MKTA egin. MKTA egiten badugu izendatzailean, geratzen zaigu izendatzaile guztia zati iru. Eta orduan izango dugu bederatzi gehi x berlau. Orain, hiru hau pasatu daiteke honagora biderkatzen, eta orduan geratuko litzaiguke 6x zati bederatzi gehi x berlau. Eta orain bai, bukatu dugu.